My sister's name was Denise. She died of obesity at 25. She had a heart attack. I was so fat and nasty. I would eat anything. I was like 345 pounds. A quart of ice cream every hour. I had so much self-hate when I was like that. I just wanted to kill myself. We're the most powerful country in the world, and we have the most obese, fudgy people. Something has to be done about processed food in this country. Ikusi berri dugun bideo honetan Mike Tysonek obesidadi dauken milioika estatu batuarrei ondorengo mezu hau bidaltzen dute. Nik neuke obesidadi naukenin, nire buru erabat gorrotatzen naban, eta egun pisu egoki bat dauketenez, arpeire barre itzen dutzuet. Batez besteko herritxarran osasune hobetzeko modu hau erabat alferrikeku dala esango neuke, badakiguleko pisuarekiko estigma horrek ez da bela laguntzen pertsonen osasune hobetzen. Ikerketa askotan, pisuarekiko estigma hau elikadura nahasmendu, alkoholaren gehiegizko kontsumo, osasun mentaleko arazo edo loaren kalitate txarra bateaz lotu da, eta honen ondorioz pisua galtzeko helburu horrek okertu edo zailduta agertzen di. Hortaz, helburu biztanleriaren osasune hobetzi danin, pertsonak euren fiziku gaitxik gutxi esti, barrakastarik ez izeteko modurik seguruenetako bat izango litzateke. Gainera, bideo honetan konponbide erraz klasiku moten da. Benetako elikagaixek lehenetzi eta prozesatuak ekidin. Baina benetan pentsan dut bat ematek, obesidadi jasaten daben pertsonek frutak eta barazkixek, gozokixek eta pastelak baino osasuntzuagoak dizela ez dakiselako jasaten dabela kondizio hau. Benetan pentsan dozu ezagutza faltaren arazo bat dela. Nik argi eta garbi esango neuke pertsonek ez dabela obesidadi jasaten brokolia osasungarria den kartel bat sekul ez dabelako ikusi. Gainera oso kontutan eukitzeku da, 50 milioi estatu batuarrek baino gehixak elikagaixen segurtasune falta bat daukiela, eta beste hainbat milioi estatu batuar elikagai basamortuetan bizi zela, edo bestera batera esan da, fruta eta barazkixen salmenta puntuetatik 100 kilometrotara. Horrez gain, elikagairik osasuntzuenak, garestiagoak, eskuragarritasun gutxiagokoak, biltegiratzeko zailagoak, eta bizitza erabilgarri motzagokoak dizela kontutan eukitzeko moduko zeo zer da. Jendeari elikagai nutritiboenak kontsumitzeko mezuak emoti, aldi berin elikagai nutritiboenak dizen hauek, eskuragarri hauek eta merki hauek eizen daitzezen eserrein barik, esertarako balixo ez da bene gauza bada. Pertsona hauei benetan lagundu nahi batzeu, aldaketa sistemiko baten zentrau biga, eta ez erru eurei botetan. Azken baten, obesidadi oso komplexu eta multifaktoriala dan gaixotasun badalako.